Entrenatzaileek enpatizatu behar dute. Eredu izan behar dira eta funtsezko pieza izan behar dute kirolari gazteen prestakuntzan. Zer baloratzen dute kirolari gazteek entrenatzen dituztenena? Errespetua eta enpatia egotea. Komunikatzaile ona izatea. Entzuten jakitea. Irakats dezala, baina akatsen bat baldin badago ez dadila haserretu. Lagundu dezala gauzak ondo ateratzen ez direnean. Zure jokaerek, zure jokalarien jokabideak zehazten dituzte. Kirolean balio positiboak sustatzea, gizartea eraldatzen hastea da. Eta zuk, ze paper jokatu nahi duzu?